Itsas labarraren arrisku geologikoekin lotutako simulakro bat egin dute Bidarten. Honen zati baten erortzea irudikatu dute gertatuko balitz prest egoteko. Arratsaldeon ikusentzuleok, ongi etorri iparraldearen orena saiora, baina uda ere badator eta udararekin batera, udako Euskal Unibertsitateak 50 urte beteko ditu aurten eta jada izen emateak irekita daude. Xehetasuna jarraian Nerea Olaso lankidearekin. Simulakro bat Bidarteko itsaslabarrean. Klima aldaketa dela eta geroz eta ohikoagoak diren katastrofe naturalei aurre egiteko ariketa izan da. Zehazki euria sandien ondorioz, itsaslabarra erori eta ur kanalizazio bat hautsi eta gero, biktima bat eragiten duen katastrofea irudikatu dute. Segurtasun perimetro bat ezarri dugu eta etxe bizitzako bizilagunak ebakuatu ditugu. Il y a une victime sous les éboulis. On a évidemment stérilisé le périmètre en mettant un périmètre de sécurité. Toki hau oso mehatxatuta dagoela adierazi du auzapezak. Aspalditik egiten ditugu horrelako neurketa eta azterketak. Primordial parce qu'effectivement on est de plus en plus. Ezinbesteko ariketa dela esan du, geroz eta gehiago horrelako katastrofe naturalak iritsiko direlako aldaketa klimatikoa dela eta. Edozein unetan iritsi daiteke, egunero erortzen dira hemen arrokak eta horrelako ariketak beharrezkoak dira, biztanleak informatzeko ere bai. Risk Coast izeneko Europako programa baten baitan eginiko simulakroa izan da. Espainian, Frantzian eta Portugalen egiten ari dira. Mallorca eta Ibizaren ostean, Bidarten txanda izan da. Udako Euskal Unibertsitateko ikastaroek 50 urte beteko dituzte aurten eta dagoeneko aurkeztu dituzte aurtengoak. 22 jardunaldi denera ekainaren 27tik uztailaren 14. Euskara enpresa munduan, online unibertsitatea, zientziaren divulgazioa, gero ja Euskara helduen euskalduntzea, hainbat daude eta euskalgintza bera ere hemen Baionan adibidez. Orduan, hartu ditugu gai batzu guretzat importanteak direnak eta gure orbitan elkarrekin, hori da gure leloa azken urtetan elkarrekin ere lan egingo dugu. 1963an egin zuten lehen aldiz Donibane Loitzunen. Posible alda unibertsitatean euskara erabiltzea galderari erantzuna emateko xedez. Ordutik 500 liburu atera dira jada eta milaka lagun pasa dira ikastaroetatik. Urtero atera ditugu 10. Ez hasierako urtetik baizik eta hori hasi izan 77an. 4 urte geroxeago eta arezkero urtero 10 liburu atera ditugu. Batzuetan lotuta daude emandako ikastaroekin eta beste batzuetan ez. Dira materialak normalean gero unibertsitatean erabili ahal izateko. Hasieran ez zegoen ezer unibertsitatean, baina gaur egunean hainbat gradutan euskaraz egin daitezke klase guztiak. Ipar Euskal Herrian euskeraz unibertsitateko ikastaroak egitea ia ezinezkoa da. Egoera lagia da, jan behar da, baina UEUk eta beste eragile batzuk ere eskaintzen dizkigute aukerak justuki euskaraz egiteko eta publikatzeko eta gure ustez ekinez egiten da, eginez, eta ez badugu egiten, neork ez du eginen guretzat. Beraz, UEUk duen filosofia eta nire ustez ekartzen alduena da, justuki proposatzen ditu aukerak, ikastaroak proposatzen ditu, irakasleak beraz haien ikerketak euskaraz prestatzen dituzte eta egiten dituzte, beraz euskaraz egitea posible dela akademian erakusten du UEUk eta nire ustez hori da bere ejol nagusia. Universitari euskaldunak trinkotu nahi dugu komunitate hori. Oso importantea, batzuk lan egiten dute ikertalde batean edo fakultate batean non euskara nahiko arrotza da. Eta hori pentsa dezake euskara ez da dagoela unibertsitatean. Horiei ematen diogu egun hauetan, ikusi beste elementu oso interesanteak daudela, beste gaietan, beste fakultateetan, beste unibertsitateetan, eta hortik giro hon ateatzen da, eta ideia berriak, eta liburu berriak, artikulu berria sortuko dira hortik. Biarritzen izanen da maiatzaren 21ean 50. urteurreneko hasiera jardunaldia.
Eta Baionako jardunaldiak azken urteetan bezalaxe Etxepare Lizeoan izanen dira. Baionan, zehazki, uztailak 11 eta 12 egongo gara. Izena emateko epea jada zabalitako eta ekainaren 16an UEU besta eginen dute Kalostrapen bertako ikertzaile gazteen mikroitzaldi eta bertsolariekin elkarlanean eginen duten gaualdian. Ikusle lagunok, hauxe izan da zuei kontatzeko genuen guztia, baina agurtu aurretik, ostirala da eta ohitura onak mantenduz, astebururako hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Bihar larun batez Uztaritzeko Itzopen gaztetxeak 20. urteurrena ospatuko du eta egun bete-bete antolatu dute, tartean bertsolari eta gaueko 11etan Makonak taldearen kontzertuekin. Igandean goazenek ETV bateko telesaieko protagonistek kontzertua emango dute arratsaldeko 4etan Saran eta musika lasaiagoa nahi duten entzataldiz 5etan Donibane Loitzunen Izarrak taldearen kontzertua izango dugu. Aldudeko 3 doinuekin agurtuko gara gaur, ikus entzule lagunok, asteburuan.